Bihotzgeldialdia dagoenean, bizkortzeak bizirik eusten dio garunari. Desfibriladoreak bihotzerritmoa berrezartzen du. Pertsona bat konorterik gabe dagoenean, laguntzeko ardura dugu. Hurbildu modu seguruan, astindu leunki eta galdetu ahots gora ondo dagoen. Erantzuten ez badu, eskatu laguntza. Ireki airebidea eta egiaztatu arnasa hartzen ari den. Hurbildu belarria bere ahora eta begiratu bularra mugitzen duen. Ez da arnasa normaltasunez hartzen ari? Bihotz geldialdia du. Zalantzatan bazaude, hobei jardute. Deitu 112 zenbakira, bilatu desfibriladore bat eta hasi bizkortzen berehala. Azaldu argi eta garbi non zauden. Hasi berehala toraseko konpresioak egiten. Toraseko konpresioak egiteko, jarri besoak zuzen eta esku bat bestearen gainean, atzamarrak elkar lotuta. Erabili zure gorputzaren pisua. Desatsegina izan daiteke, bularra 5 edo 6 cm sakatu behar delako beherantz. 30 konpresio eta bi arnasketako zikloak egin behar dira, haren bularra puztuz. Ritmo erreferentziatzat, Estellena Light edo Makarena kantak har ditzakezu. Eutsi masajearen indar eta erritmoari. Eta nekatzen zarenean, jarrai dezala beste pertsona batek. Desfibriladore bat badago, erabili argibidei jarraiki. Desfibriladorearen argibideek txaplatak nola jarri adieraziko dute, eta gailuak pazientea aztertuko du, konpresioak edo deskargak noiz egin zehazteko. Jarri txaplatak konpresioak egiteari utzi gabe, bata eskuineko klabikula azpian eta bestea ezkerreko galtzarbe azpian. Desfibriladoreak eremu seguru bat sortzeko abisua emango du. Evite que nadie toque al paciente. Pulse el botón que parpadea. Voy a descargar. 1, 2, 3. Descarga administrada. Descarga bat egin aurretik, bai eta beharrezkoa denean, konpresioak berriro egiten hasteko ere. Ez gelditu harik eta pazienteak ez du legin, arnasa hartu, mugitu edo beste batek zure ordez jarraitu arte. Minimizatu konpresiorik gabe denbora. Zeu zara bere bihotza.